Araban emango da hauteskunde hauetako leia nagusia. Eusko Legebiltzarrean ez da orain arte alderdi ultra eskuindarrik sartu, eta Eusko Alderdi Jeltzaleari botoa emanez lortuko da oraingoan ere Boxek ordezkaririk ez izatea. Bai, erronka polita, fatxak kalea ustea, gure Legebiltzarrea garbi mantentzea, ultra, xenofoboak eta matxistarik gabe. Langraizen eginiko ekitaldian Ortuzarrek boto bakoitzaren balioa azpimarratu du eta helburua finkatu du. Aurreko hauteskundeetan baino 1500 boto gehiago eskuratzea Araban. Arabarrok, lortu egin behar dugu, dointasunaren alde, Arabanen alde, Euskadiren alde, demokraziaren alde, fatxak kanpoan usteko boto Eusko Alderdi Jeltzaleari. Araban hainbesteko garrantzia duen lehen sektorea hartu duagotan Jose Antonio Suso, Araba Buru Batzarreko presidenteak bere hitzaldian. Funtsezko aktiboa delako balio kulturalak, sozialak eta ingurumenekoak transmititzeko. Un sektor fundamental para Araba. Ekitaldian, Miren Santamariak, Erribera Beitiako alkate jeltzale eta hauteskundeetarako hautagaiak gogoratu eta txalotu du, Iñigo Urkulluk energia berriztagarriekin eta arasurrekin hitzeman duen konpromisoa. ¡Qué casualidad! Que desde que la gestionamos haya empezado a funcionar. Zintzotasunez, eskuzabaltasunez eta gauzak bide honetik eramanez gobernatzeko konpromisoa hartu du gaur ere Eusko Alderdi Jeltzaleak.